Atzo berriro ere, berri latz batekin esnatu ginen Euskal Herrian. 31 urteko emakume bat eraila izan zen Bilboko Santutxuko auzoan. Bere bikotea zen 34 urteko gizon batek eraildu. Urteak daramatzagu salatzen indarkeria matxistak egungo sistema heteropatriarkal, kapitalista, arrazista eta koloniala sostengatzen duen egiturazko arazo politiko eta soziala larria dela. Indarkeria matxistaren azken ondorio lazgarrienak eta ikusgarrienak erailketak badira ere, indarkeria matxistak milaka aurpegi ditu eta gure bizitzako alor guztietan eragiten digu egunerokotasunean. Honekin batera, autodefentsa feministarako deia egiten dugu, bizitzaren aldeko apustu erradikala egiten dugu, eta badakigu, antolakuntza eta autodefentsa izango direla gure tresna eraginkorrenak. Feministok erantzuteko prez gaude, martxan jarraituko dugu elkarrekin borrokan, denak aske izan arte. Gora borroka feminista! Gora!